Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Nik bereziki torneo bat daukat buruan. Torneo lasai bat izan behar denak ondo, disfrutatzeko, eta dakat guraso batzuk ondoan zeuden, eta badirudi bere semea, ez zala jolasten momentu horretan. Eta deskantsuan, jetxizian guraso hauek, batez ere ama, entrenatzailearen gana, reklamatzea, zergatik anetzan bere semea jolasten nahi, eskubide oso azakala, eta bar. Hori izan zen, baina, diskusio edo eztabaida entzutezan goitikan eta izan zen oso deigarria. Eta bestetik, arbitro gaixoak. Madre mia. Haze komentarioak, ez dakit. Eta gero, penagarria, baina uste dugu bakoitzak bere txian Messi badaukala. Zeren partidua ondoren, suposatzen da entrenatzaileak, bere balorazioak egingo ditula partiduenak, baina gero, umeak entrenatzailearen balorazioaz gain, gurasoenak entzun behar ditu. Eta balorazioak dira zergatik ez dezu pasalenago, utxune bazauka ezun, zu bakarri sartu behartzenun tarte horretan, utxegite hori, eskubiakin bota beharren eskerreakin bota behartzenun, eta bar, eta tonoa ere izan beharrean oso ondo jolastu dezu, bada entrenatzaile papela, baina aitak eginda, beste paper bat izan beharko lukeena. Bai, Aloña, entrenatzaile bakarra ez, entrenatzaile asko egon ohi da joko zelaian. Edo beto esan da, armaietan eta etxe ugaritan. Eta denek dakite asko jokoaz, kirolaz, irabazteko estrategiez. Horregatik, guk nahiko argi daukagu. Noiz uzten dio kirolak dibertsio izateari? Maiz, helduak tartean sartzen garenean. Ikuskizun tamalgarriak bizi ditugu sarriegi, aurren arteko partidetako armaietan. Garrasika edo zuzenean irainka ere entzun daiteke bat baino gehiago. Aloñak zioen moduan arbitroari, baina baita entrenatzaileari, seme-alabeen aurkariei, edota zuzenean seme-alabaren taldekidei eta seme-alabari berari ere. Seme-alabe diogu, baina batez ere semeak dira kasu honetan jomuga. Mutilen norgehiagoketan tensioa handiagoa izan ohi da eta. Agian, Aloñak aipatu bezala, denek uste dute Messi bat dutela etxean. Agian, uste dute aur guztien artean profesionalizatera iritsiko den 0,5 hori zer eta justu haien semea dela. Agian, norberak egin ezin izan duenaren proiekzio eta frustrazioak daude tartean, edo emozioak kudeatzeko norbere ezintasunak. Behar bada, seme-alabei lagundu nahi horretan kontrakoa egiten dugu. Ziurrenik pixka bat denetik izango da, edo apur bat hemendik eta handik nahastuta. Kontua da, sarriegi, kirola bilakatu dela gure frustrazio guztiak proiektatzeko espazioa. Baina espazio hori aurrei utzi behar zaie, kirolaren bidez, harremanak, emozioak eta autonomia gara ditzaten. Ai, autonomia, hor ireki beharreko beste meloi bat. Beren kabuz moldatzen ikasteko zea proposa den kirola. Eta zelako atzera pausoa autonomian, gurasoek etengabe esku hartzen dutenean jokoaren dinamikan. Garrasi, irain eta jarrera desegokiek umeen ganduten eragina ez dugu zerrendatuko. Ongi ikasia dugu denok teoria. Eta ongi ikasia dugu erreferente eta eredu garen helduok zein arrasto utzi ditzakegun aurretan erabeen, autoestimuan eta kirola bizitzeko moduetan, giroa kakazten dugunean. Ikusten dutena ikasten dute aurrek, jakina da hori. Ongi azaltzen du Ainhoa Azurmendi kirol aholkulariak.
Horren normalean, juten dia, kirol bat egiten dute ondo pasatzeko helburuarekin. Lagunekin egon, gauzak ikasi, eta hor gainean hasten danean presioa alderdi guztietatik, bai familiatik, galdezen irabazi edo galdu gaur matxakatu, olako mezuek ez dute bat ere ondo egiten, ze beraiek, egon daiteke pertsonak gehiago identifikatzen dianak lehiarekin edo estilo horrekin, baino beste batzuk sufritu egiten dute, ez dute bat ere gustoko. Ez, eta batzuk esango dute, etorkizunean, lehia edo rendimenduak beraiek ematen diola horrelako asebetetasun bat edo plazerra, baina nik uste hastapeneko kirolean hori ez zindala helburu izan, izan barrala askoz ere, emozio positiboa bilatzen dituen espazioak sustatu behar diara. Presioa seme alaba perfektuak izateko. Presioa guraso perfektuak izateko. Seme alaba perfektuak eta guraso perfektuak existituko balira bezala. Zenbat meloi irekitzeko gaurko podcastean. Itxaroten ari zineten, badakit, bai. Hitz egin dezagun futbolaz. Futbola asko maite dutenek esango dizute, bere horretan balore asko dituen jokoa dela. Eta asko gorroto dutenek aldiz, inguruan sortzen duena oso toksikoa dela. Baina iritziak iritzi, datuek diote aurren kirol jardueretako istilu gehienak futbolaren bueltan sortzen direla. Zergatik baina? Arlo horretan, edo kirol honetan, onartzen diak gizarteko beste eremu batzuetan onargaitzak iruditzen zaizkigun jokabide asko. Eta hori, betikotu egin dira, onartu egiten dira, eta esango nuke, ausartuko nintzateke esatea, badagoela nolabaiteko interesa hori guztiz errotik ez ezabatzeko. Ze bestela, hartuko liake beste erabaki batzuk zenbat ere mutan, bai hastapeneko kirolean, baina baita ere kirol profesionalean esango nuke, Futbolaren pixu sozial eta ekonomikoa nabarmendu du Ainoak. Gizartean duen presentzia eta oihartzuna, ikusgarritasuna, eragiten dituen espektatibak. Baina Erne, ez du balio pelota futbolaren teilatuan usteak, kirol guztietan errepikatzen dira antzeko ajeak. Lankide batek semea du eskupilotan eta kontatu dit berak ere bizi izan dituela ikuskizun ez oso atseginak. Adibiderako, behin partiduaren erdian, aita bat frontoira jaitsi zenekoa. Epaileak eskatu zion mesedez kantxatik ateratzeko. Eta orduan, semeari esan zion une batez frontoitik irteteko. Herri eta egin nahi zion, oso gaizki ari zela jokatzen. Venga, beste adibide bat, honek ere badu eta mamia. Partidua hautsean amaitu zuen mutikoak frontoia negarrez utzi zuelarik, gurasoengan hurbildu eta amak zer eta denen aurrean botazion erridikuloa egitera ez zirela etortzen frontoira, agian hobezuela pilota uztea. Urtetan, askotariko iniziatibak ezagutu ditugu, halako egoerei buelta emateko. Eider, gaur ere gurekin zaitugula aprobetxatuz, emango aldiguzu neurri hoien berri, gutxienez adibide batzuk. Eider, arbelera! Ondarroako aurrera kirol elkarteak komikia plazaratu zuen. Guraso asko futbol zelaietan erakusten duten jarrera txarra azaleratzeko eta kontzientziatzeko. Herberetan hartutako beste neurri bat da senidek eta gainerako ikusleek joko zelaietik 20 metrotara jarraitzea partidua eta animatzea baino ez egotea baimenduta. Gurean, publikoari txartela ateratzeko aukera baimentzen dute protokolo batzu. Giroa asko gaiztotzen bada, partidua amaitutzat emateraino. Horrek ez dirudi oso justua ez, Eider? Gurasoen petralkeria aurrek ordaindu behar izatea. Frantziako leku batzuetan bada beste neurri bat txirrindarien munduan. Gurasoen jokabide txarragatik seme alabak geratu daitezke lasterketan parte hartu gabe. Ez dakit formula egokiena den. Ainoa gure adituak zer dio? Heziketa eta sentsibilizazioa oinarrizkoa dira, baina nik uste hortaz gain erabaki zurrunak hartu behar diala, konsekuenteak izan behar diala, neurria jarri eta betetzen ez badia,
erabakiak hartu. Honek zesan nahi du. Adibidez, oso eraginkorra dan tresna bat dia jokabide kodeak ezartzea. Baina ez jokabide kodea bakarrik dekalogo bat, ez? Hor jartzen dana armailetan. Baizik eta benetan, kirolarloan parte hartzen duten agente guztiek jokabide kode bat sinatzea, irakurtzea, lantzea, baita ere, berai, esatea, bale, hau, ez da onargarria, edo hau bai, edo hau dian nire eskubideak, eta hori klubek izugarrizko eragina izan dezakete, azkenean, jendeak klub bateko, edo elkarte bateko parte denean, esaten bat zaio, behitu, klub honen identidadea, gure baloreak hauek dira, eta guk ez dugun hartuko, familien aldetik, gurera etortzen dianak, partidak ikusta etortzen dianak, jokabide, hau, eta hau. Eta hau saltatzen badezu, ondorioak ongo dia. Eta hortarako, agente guztiek bat egin behar dute. Eta nolako ondorio ezari gara? Adibidez, onargarria ez den zerbait egin duena, kaleratua izatea armaietatik. Edo hurrengo partidua ikustera etortzen ez ustea. Edo iskanbila handi bat gertatu bada, zuzenean instalazioa ikusleentzat istea. Kitxo. Zigorrak zigor, paraleloki pedagogia egin beharko litzatekela gehitu du kirol aholkulariak. Gurasoen partetik, konpromiso batzuk lortzeko helburuz. Eta orain, pixka batean, aldendu dezagun fokua aita eta amengandik. Esan dezadan edo sinetsi nahi dut behintzat, gurasoen gehiengoak jokabide egokiak dituela. Azken finean, guraso gehienok ahalik eta ongien egiten saiatzen gara, gutxi gehiago asmatzen dugun arren. Beraz, gurasoak utzi eta entrenatzaileei begiratu diezaiegun. Justu, joan den asteko podcastean entzun dezakezuenez, Ainhoa Azurmendik komentatu zigun, entrenatzaile batzuek komunikazio eta jokabide bortitzak darabiltzatela. Oihuak, humilazioak, lekuzkanpoko mezuak. Azken puntua, hortaz, txiki askoren bizitzetan importante diren entrenatzaileentzako lezioa. Gure entrenatzaileak dianak, batzutan izan daitezke senior taldeetan dauden jokalariak, ez oso garrantzitsua da pertsonaiek eukitzea, oso argi beraien funtzioa, ze ardura duten pedagogikoki, ez, baloreak erakusteko eta beraiek horretan, zurrunak izatea gauza batzutan, ez? Esate bateako bullying egoera bat ikusten badute, hori moztea entrenamendua, esaten, mendik ez da, ez gea pasako, hau onargaitza iruditzen zait, lanketa bat egitea, eta horretarako entrenatzaileek ere baliabideak tresnak behar dituzte. Guraso ipurterre gehiegi armaietan? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.